ikusi ahal izan duzuenez, Iruñeko herritarrek jala, Nafarroa eta Palestina aukeratu dute 2025ko Sanferminetako txupinazoa jaurtitzeko. Gure zorionik beroenak benetan Jala Palestina plataforma osatzen duten pertsona guztiei. Palestinako herriak bere historiako unerik zailenetako bat bizi du. Gure kontzientziak zauritzen dituen eta gizarte gisa interpelatzen gaituen egiturazko indarkeria baten biktima. Iruña ez dago errealitate horretatik kanpo eta txupinazo solidario hau gure hiriak giza eskubideekin duen konpromisoaren isla da. Bihotzez eskerrak eman dizkigu Iruña uztailaren 6an elkartasunaren erreferentzia izan dadin bozkatu duten Iruñeko pertsona guztiei. Palestinan genozidia gelditzeko itxaropen argia izan dadin, gure herriak ez baitu beste inorengan genozidorik onartuko inoiz ez. Eskerrak eman nahi dizkigu Nafarroko osoari. Basakeria horren amaiera eskatzeko gehien mobilizatzen ari den komunitateko bat dela erakusten ari baita. Eta 6an, hiri honentzat hain pozgarria den egun batean, gustatuko litzaiguke Palestinako herriari kendu zaion bizitzarako eta laitasunerako eskubidea aldarrikatzeko unea izatea. Aukera paregabea izango da mundu osoari Nafarroko herriaren elkartasuna erakusteko. Uste dugu ez dagoela Sanferminak abiatzeko modu hoberik. Palestinaino zuzenean iritsiko den giza eskubideen aldeko konpromiso kolektibo batekin baino.